Gure anak, publizitatearen indarra egiazkoa ala gezurrezkoa den jakin nahi du. Eta hori jakiteko publizitate agentzia batera joan da. Aurrera, Ana! Kaixo, ikusentzuleok. Gaur, etxera joan naizenean, buzoian begiratu eta hau dena aurkitu dut. Egunero jasotzen dut hemen ikusten duzuen adina paper. Zeuek ere bai? Gero, bazkaldu ondoren, paperak begiratu ditut eta hain aspertuta bukatu dudanez, publizitate agentzia batera joatea erabaki dut. Pentsatu eta egin, hemen nago ezten bizi publizitate agentzian, eta nirekin dago zirikari apartaga. Kaixo, zirikari. Kaixo, zer moduz? Aizu, zirikari, mundu guztiak jasotzen aldu hainbeste paper etxeko buzoian. Gutxi gora bera, bai, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina gutxi gora bera denok jasotzen dugu hainbeste. Arranopola, zeuk ere bai. Jakina, zer uste duzu ba, hemen ez da inor libratzen. Eta jendea ez aldan askatzen, niri paper gehiegi iruditzen zait, gainera ez dut astirik dena begiratzeko. Beno, batzuk ederki aprobetsatzen dituzte. Aprobetsatu, paper hauek aprobetsatu. Bai, esate baterako, imaginatu. Dendara zoaz, tomatea erostera, eta buzoian begiratzen duzunean, paper hau aurkitzen duzu, eta irakurtzen duzu. Gaurko eskaintza, kontxi tomatea, 25 peseta. Ulertzen dut. Orain, imaginatu kontrakoa. Dendara joan zara, tomatea erosi duzu, eta etxera itzultzean, buzoian paper hau aurkitu duzu, eta bertan zera irakurri duzu. Gaurko eskaintza, kontxi tomatea, 25 peseta. Eta zuk, txikon tomatea erosi duzu, berdin-berdina, baina 40 peseta ordaindu dituzu. Ulertzen dut. Azken finean, informazioa da. Arrazoia daukazu, baina hain importantea alda publizitatea. Bai, dudarik gabe importantea da. Enpresarioek milioi mordoa inbertitzen dute publizitatean, hortik atera kontuak. Gaur egun, publizitaterik onena duenak irabazten du. Harrigarria benetan. Beno, eskerrik asko zirikari eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei eta badakizue, nahi duzunean hementxe egongo naiz. Eskertzen da. Hauxe izan da dena gaurkoz. Publizitate agentziatik Ana Miru Mirutegiarentzat. Eskerrik asko, Ana. Dena dela, publizitatea poliki-poliki eta adi-adi irakurri behar da. Batez ere, letra txikia.